Literatura lehiaketa Baionako besten inguruan, lehen edizioaren arrakasta ikusirik, bigarren edizioa martxan da jadanik. Ukan dugu Baionako pesten historioaren zeharkaldi literario bat biziki ederra eta hunkigarria zen aldi berean, bai. Hori sorpresa izan da guretzat. Frantsesezko 256 testuren artean, hoberenak hautatu eta argitaratu dituzte, gauza bera euskarazko 15 testurekin. Benik egan behar dut, prozesu guzia pesta bat bezala izan dela, biziki serioski ari izan gira epaimaiko boskideak, eta 15 tekstu baginituen epaitzeko, eta horietan 2 baziren 18 urte zazpikoak. Baionako besten inguruko literatura lehiaketa, askatasun handiarekin, nahi dena egan liteke, bakotsaren oroitzapen edo gogoetak, fikzioa ere nola ez, batzuta bertzean ikusmoldea edo ikuspegiak argitan emateko, frantsesez, euskaraz, eta lehen aldikoz gaskoiaz ere. Au mes punts de vue, qui est important de avoir la littérature qui a 1000 ans, mais que le monde ne connaît pas. Parce que la majeure part du monde en Biarn et en Gascogne ne savent pas qu'il y a un monde qui est écrit il y a 1800 ans. Et donc, final, qu'il fait de avoir la langue, la sua littérature, et de permettre à jouer, de participer à aquest concours. Mendeak gaskoia idazten dela, orain Baionako besten karietarat ere, gazteekin ere zergatik ez, frantsesez, euskaraz edo gaskoinez testuak idazten aldira otsailaren 11 aintzin, gero languziak epaituko dituzte, eta uztailaren 8ean, bestak aintzin, sarituen lanak argitaratuko dituzte. Xehetasun guziak, Le Basque et la Plume elkartearen webgunean.